Gaur Espainiako Senatuak loraznaren 40. urteurrena ospatzeko ekitaldia antolatu du. Nafarroko gobernuarekin batera. Eta Euskal Herria Bilduk ez du bertan parte hartuko. Ez gure senatari eta diputatuek, ez da Nafarroko parlamentuko kideak ere. Arrazoiak argia dira. Autogobernua defendatzea ez da Madrilen begira egotea. Harrigarria da eta oso kezkagarria da. Nafarroko gobernuko Nafarroan inongo ekimenik egin ez izana urteurrean hau ospatzeko eta non eta senatuan antolatzea. Desproposito hutsa da. Autogobernuaren kontzezio jakin bat dagoelako horren atzean. Autogobernua Madrilen mende egotea dela. Madrilek erabakitzen duena Nafarron borontatearen gainetik jartzea. Ekitaldi honek marko hau betikotzeko helburua dauka. 40 urte pasata ezer ez aldatu nahi ez dutenek antolatzen dute ekitaldia. Denak berdin jarrai dezan. Parlamentuan autogobernua ponentzia irekitzea ere ez dutena izan, eztabaideari beldur diotelako. Baina, etorkizunera begira, eztabaida sozial eta politiko beharrezkoa da. Bestelako tresna juridikoa eta politikoak behar ditugulako Nafarroan ditugun erronkei aurre egiteko. Beraz, ez daukagu ezer ere ospatzeko. Atzera begira jarri nahi gaituzten ekitaldiak egin baino, aurrera begira jartzeko garaia da. 40 urte beranduago agerikoa da Nafarro geure erabaki propioak hartzeko beste marko bat behar dugula. Euskal Herriko gainontzeko lurraldekin nolako harremana izan nahi dugun erabakitzeko eskubidea dugu. Euskal Herria Bilduk gizon emakumeok ez gara Euskal Herria Bilduko gizon emakumeok ez gara egun daukagun eskumen apurrekin konformatzen. Buru jabetza behar dugu. Geure burua benetan gobernatzeko ambizioa dugu. Nafarroa justu eta demokratikoagoa eraikitzeko. Gu ez gara senatura joango. Etorkizuneko Nafarroa burujabe eta Euskal Herriak eraiki nahi dugu. Eta nahi dugunok, Iruñan, Labriten, elkartuko gara datorren abenduaren bian.